15ean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Inoiz eta inun idatzi den abestirik ederrena izan daiteke hurrengoa, hildako pertsona bati egindakoa. Xabier Lete, Erramun Martikorena, Petxi edo Ane Etxegoian baino, abeslari espainiar baten bersioa aukeratu dut oraingoan. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertzoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakarra da desjozia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinez ez ikasia, ikasia. Oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Norago, zer larretan, gure peleko hartzaina. Mendiegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Zein larretan dabiltza jada gurekin ez daudenak? Horixe da, mendez mende gaur arte, errepikatu den galdera. Erantzunik gabekoa. Gorputzaren mugetatik, askezen ditu nahirik. Azkena tauela, bertzorik zakonena. Ezan ezin diren, ez talitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Norago, zer larretan, gure peleko hartzaina. Oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Norago, zer larretan, gure peleko hartzaina. Mendiegaletan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Hizkuntzak mugak dira hala nahi duten pertsonentzat. Beste batzuentzat aukerak dira. Rozalenentzat esate baterako.